Jarraituko dugu bertsolariekin beste saio laburtxo bat. Naizta atxaki bila dabizen, aztertu eta aztertu. Naizta ondino alde bateko zaparradak ez atertu. Lanean segi nahi dauanari, gura deutzegu agertu. Herri hau beti egongo dala, bultza egiteko gertu. Herri hau beti egongo dala, bultza egiteko gertu. Zazpi urteta erdian horra, zer sufrimentu alatza. Errugabeak zira deneta, hori izan da emaitza, baina hortako gure herriak benetan egin du bultza. Orain jarraitu tinko lanean, ta aurrera udalbiltza. Orain jarraitu tinko lanean, eta aurrera udalbiltza. Loren ez gain beste 21 auzipetu egon dire, historia latz honetan, eta gure eskualdeko ordezkari garrantzitsu bat bai, euren artean, Maribi Ugarteburu, ziurrenik danok esatuko dugu, Amorotoko alkate izan da, eta gure inguru honetan hainbat movimentu ezberdinetan murgilduta izan dena azkenengo urtietan, hitzako sormenean eta beste hainbat historia berazgarrienetan. Berari be konbidapena eman dut zau, eta baita ere beste 21 auzipetu be konbidapena eman dut zau ona etorteko, baina normala da modure, hainbat herrietatik onaino etortza gahatz izaten da. Jakin da gainera herri guztietan hemen modure hainbat mobilizazio dagozela, bakoitza bere herrietan dakarrena konpromisoa, ezta. Orduan, Maribik bentsat beste 7 minututxu, beste auzipetuen ordezkari modu bentsat eman da oso. Ez tozte zebe itxi esateko, Lorena. Aleginduko naz, alarde. Lehenengo idea bat, hau maratoi bat dela. Hau ez da sprint bat. Maratoi luze bat da, eta ganera, gure ustez, berez ez dana sekulela maitxuko zen. Bidie eitxien bera da funtze, ez da, mine. Bidie libre izeteko, geure buruen jabe izeteko, Euskal Herria Euskaldun, aske eta justuago baten, ezta? Eta maratoi horretan, udalbiltzana, kapitulu txiki bat, baino ez da. Baina kapituluz kapitulu goi ez eitzen, bide hori. Bigarren idea bat,
batu bierra eta danok zeo zerrein bierra. Batu bierra, utzunak itxibarik, batu mesedez, aldo zuen neurrizen, bai fizikoki eta bai txabe simbolikoki. Batu bierra, indar desbardinek, pertsona eta talde desbardinek, beti be, oinarri bardinekin bat egiten danien, ezta? Udalbiltzan inguruko hausizek, jundan ize 8 urtien, baina batez be, azkanengo hilabetietan ja epaiketin, fetxie jakin gendunetik ona, erakutsi dau gauzak eitzeko modu bat posible dela. Desbardinen arteko lankidetzie posible dela. Gure kasuen, zek batu gaitu, bai udala hautetzi izendakuek, udala hautetzi gaur egunekuek, kolore desbardinetako, hainbat eta hainbat gizarte eragile, auzi hau salatzeko batei benak, Euskal Herrien bertan 73 gizarte eragile desbardin, udaletxietan be kolore desbardinetako hainbat udaletxetan 50-tik gora izen dire, salatu izen da auzi hau, Katalunian ozen salatu izen da auzi hau, Madrilako leku baten babestaldie sortu, nazioarteko juristak be batei, eta abar. Ze gaitxik lortu da hori? Oinarrizko idea bat eguelako jokuen, ezta? Eta oinarrizko idea hori zan, udalbiltza sortu zala eskubide osoz, borondate askoren batura modure, Euskal Herrien azinoi edala aldarrikatzeko, bai hemen eta bai kanpuen, udalerrien arteko alkar hartute, bierra itxie, hainbat arlotan, nazio eraikuntzan, bai hizkuntzan, bai irakaskuntzan, bai ekonomizan, gizarte garapenien, hainbat gauzatan, hori beharrezku dala eta, por supuesto, eskubide bat dala, eta ados egon edo ez, eskubide hori ezin dela urratu eta ezin dela zigortu. Horregaitxik, auzize salatzeko bide horretan, gehuaz egin da bat, bebai, igual udalbiltza bera, haintzat hartzen ezeban hainbeste jente be. Eta posible izen da. Inkluso, Partido Sozialistako batzuk, gitxi, baina batzuk, egon izen diz orduaz. Eta bai manifestazioa etorri, bai sinatu behar zan edo arpegi egon. Eta euren kasuen hori etzan errezata, etzan samurre, gure onduen agertzie. Baina, printzipio demokratiko batzuen inguruen erakutsi dugu posible dala indarrak batzie. Utzunak existie. Indarrak batzie zetako lortu daigun maila guztietan eskubide danak. Euskal Herri osuen, Euskal Herritzar guztientzako. Eta horregaz batera, munduen Euskal Herriziek be badaukola eskubidie, Espainiak ala nahi badautokon moduen, edo Portugalek, edo beste edozeinek, beren buruen jabe izeteko eta beren buruen etorkizunari buruz berak erabakitzeko. Berton bizi garinok erabaki daigun, eta ez gure ordez Madrilek, ezta? Oso simplie da, berez. Eskubide demokratiko danak Euskal Herritar guztientzako. Zer simpliagorik, baina horixe ezin lortute gabiz, ez 5 urte, ez 10, ez 20, ez 50. 100 urtetako maratoi bat da, hasieran esan duten moduen, da maratoi hau ez da amaitzen. Ez da amaitzuko urrengo udal hauteskundietan, ez da amaitzuko urrengo eta urrengo hauteskundietan, edo ez dakit ze egun magikotan. Egun magiko hori ez dago. Egun bakotxa enbidogu, beharrezko, eta egun bakotxa enbidogu importante. Indarrak batuz, desbardintasunek bai dagozela eta hor dagoz, baina horrek nabarmendu biharrien topauaz, badagoz, bat eitzen gaitzuen gauzak. Espiritu horreri eskerri izen zan posible, 1989 udalbiltzalako instituzio bat sortzie, desbardintasunek, bigarren mailan itxitxe, batzek itxuen herri naizek, nazio eraikuntza nahi horrek, bultzatute alkarlan bat abiatzera, eta on, 11 urte edo 12 kasik beranduago, eta 8 urteko auzi horren ondoren ikasitxako lekzioiek eta absoluzio sententzize eskuetan daukogule, baserro barik,
brankaz aurrera itxeko. Brankaz eta batute. Aitzaki barik, hemen danentzako dago biharra, dana daukogu itxeko, praktikamente, Euskal Herrizien. Ez dut esan nahi ez errestanik, gauza asko itxen dire, eta egunero eta herri guztietan. Baina nazio modure dana daukogu itxeko. Lehen Lorenek aitzatu daben moduen, guk ez daukogu herri modure, nazio modure, noruntz nahi dugu eta Euskal Herrizek gero be, 10, 100 urte barru Euskal Herrizek existidu eta bizi daizen zerra indiko leuken, hori ez dago pentsaute. Eta ez dago adostute, eta hori dara einen bida. Aitzaki barik. Albokuek eiko dabelakun zain geratu barik. Aspaldiko esaldiz da, ez da, danok emon bidogula zeo zer, gitxi batzu. Ez da izen dana emon, ba, alegau deune. Ja, maitxu de gitxi batzu, dana emon biherrizete hori. Danon txandi da. Beraz, ba, hori xe. Eskerrik asko bide batez, bai Ondarruko udalbiltzan aldeko babestaldiari, beste herri askotan lez, hemen be, martxan ipinita biher haundi bat egin dozue, horbe jente desbardinek batzien lortu dozue eta eredu bat erakutsi dozue, eta eskerrak emotiegaz batera, animo handi bat, posik, itxaropentzu, eta etorkizune, danon hartin hobien daigun. Mila esker.